Gabon guztioi eta ongi etorri. Euskal Herria Batera taldeak aberri eguna ospatu du ostiral honetan Donostiako Kursalean. Arratsaldeko 7etan hasi da ekitaldia eta beronen bitartez, ospakizun bateratu baten aldeko autua aldarrikatu nahi izan dute antolatzaileek. Deklaratzera deituta zeuden ostiral honetan, Intza Gurrutxaga eta Gorka Torre Euskal Herrian Euskaraz taldeko kideak. Pasaden abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunean eginiko ekintza batengatik daude auziperatuta. Hain zuzen ere, Baionako auzitegiko sarreran justizia euskararentzat margotu izanagatik. Lapurdiko hiriburuko epaitegi horretan azaldu dira biak, baina ez dute deklaratu euskaraz egiteko aukerarik ez dietelako eman. Jarraipen osoa izan du Basauriko Bridgestone lantokiko bigarren greba egunak. 335 langileren kaleratzearen aurka mobilizatu dira ostiral honetan. Gainera, Usansoloko Bridgestoneko langileek ere greba egin dute elkartasuna adierazteko. Pasaden ostegun gauean, Bilboko Errekalde auzoko Etxarri gaztetxearen desalojoaren inguruko protestetan zauritu zuen ustez ertzaintzak Iker Arana. Ondorioz, barrabila galdu zuen 33 urteko gizonezkoak. Ostegun arratsalde honetan jakinarazi du Aranak Euskal Polizia salatuko duela. Iker Aranak apirilaren 3ko gauean Bilboko Errekalde auzoan Etxarri gaztetxea hustu zutenean ertzaintzak jaurtitako foam jaurtigai baten ondorioz barrabil bat galdu duen Iralako bizilagunak salaketa aurkeztuko du epaitegian. Aranak atzo gaztetxean egindako agerraldian adierazi zuenez, tiroa nahita egin zen, eta bere salaketak katua sakatu zuen agenteari eta operatiboaren arduradunei zuzenduko die. Gaztetxean geundela, inguruko kaletatik zaratak entzuten baziren ere, guk ez genuen ezer ikusi. Baina halako batean, eta naiz eta gure inguruan ezer ez ikusi, ezer ez gertatu, ertzainek foam boladun pistolak gure begira jarri zituzten. Gu aurretik abisatu gabe. Gu lasai geuden, geldirik. Eta derrepentean, bat-bateko karga hasi eta eraso egin ziguten. Eraso azkarra, zuzena, neurririk gabekoa. Gehiagikeriaz, nagusikeriaz. Ez ginen ezer egiten ari. Ez genuen ezer egin. Ertzaintzaren karga polizial bat justifikatu ahal zuena. Gehitu zuenez, pilotaka da metro gutxi batzuetara jaso zuen zuzenean, eta 8 egunez ospitalean egon zen. Aranak zioenez, errepresio hutsa izan zen. Kontzentratzeko eta bertan egoteko eskubidea erabiltzen ari ziren pertsonen aurkako eraso zuzena izan zen, salatu zuenez. Beste auzokide batek Inigo Kabakasen kasua edo 1985ean Rosa Zarrarekin gertatu zena ekarri zuen gogora. 20 urte geroago, lakoak aitortu du neurriz kanpoko polizia jarduera baten biktima izan zela. Gainera, jakinarazi zuen, Arana ez zela izan ertzaintzaren jarduketaren biktima bakarra. Gazte bati eraso egin zioten furgoneta baten barruan eta beste pertsona batek 8 grapa jaso behar izan zituen buruan eta beso bat eskaiolatu zitzaion borroka kolpeen ondoren. Mando un alfa aquí, hay una persona herida. Es un ciudadano, sí, no sé, es un pelotazo, se ha desmayado, no sé. Vale, se habrá desmayado. Agurainen, Araban, 50.000 plakako zentral fotovoltaiko bat jartzeko proiektua aurkeztu du Cañaveral Solar enpresak. Proiektuaren aurrekontua 15 milioi eurokoa izango da eta 30 eguneko epea ireki da egitasmoari alegazioak aurkezteko. 50.000 plakako zentral fotovoltaiko bat jartzeko proiektua aurkeztu dute Agurainen. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak jakinarazi duenez, Cañaveral Solar enpresak bultzatutako egitasmoa da. Agurainen martxan jarri nahi den azpiegiturak 30,9 megabatioko potentzia izatea aurreikusten da. Elektrizitatea ekoizteko gaitasun hori 58.980 eguzki panelen bidez lortuko da, eta energia 4 kilometroko tentsio ertaineko linea baten bitartez, Donen
Miliagako azpiestaziora bideratuko da. Proiektuaren aurrekontua 15 milioi eurokoa izango da. Eusko Jaurlaritzaren industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailak iragarritakoaren arabera, enpresak dagoeneko aurkeztuak ditu proiektuaren aurretiazko administrazio baimena, eraikuntza baimena eta ingurumen eraginaren adierazpena eskuratzeko baimena. Gauzak horrela, 30 eguneko epea ireki da Agurainen eraiki nahi den proiektuari alegazioak aurkezteko. Proiektua Espainiako patronal fotovoltaikoaren buru den Benbros Energik Cañabera Solar filialaren bitartez egingo du. Euskal Autonomia Erkidegoan energia berriztagarrien 111 proiektu izapidetzen ari dira, 74 planta fotovoltaiko eta 37 planta eoliko martxan jartzeko. Hoietako gehienak 83 zehazki Araban kokatuko direla aurreikusten da. Hala ere, gogoratu beharra dago, jada Arabako Foru Aldundiak Solaria enpresak bultzatutako 3 eguzki makroparke eta goitentzioko linea baztertu dituela. Proiektu hauek Arabako paisaia eta biodibertsitatea mehatzatzeaz gain, herrietako bizimoduak kaltetzen dituztela salatu dute, behin baino gehiagotan Gorbeialdea defendatu eta horrela ez plataformek. Astelenean Arabatik pasa zen Euskal Herriko itzulia aprobetxatu zuten euren borroka ikusarazteko. Izan ere, lasterketak zeharkatzen zituen herrialdeetan gurutzeak jarri zituzten, Arabako lurraldearen heriotza irudikatzeko asmoz. Jakinarazi dutenez, ekitaldi simboliko hori euren lurraldeetan ezarri nahi duten epaiaren aurkako salaketa oihu bat da. Bizkaiko Foru Aldundiak enpresen lehiakortasuna indartzeko neurri berriak jarriko ditu martxan zergei dagokienez. Halaxe ezagutarazi du Elisabet Etxanobe aldun nagusiak Bizkaia enpresa 2025 ekitaldian. Elisabet Etxanobek batasunaren aldeko mezua helarazi du Bizkaia enpresa 2025 ekitaldian enpresen lehiakortasuna indartzeko zerga neurri berriak iragarriz. Bizkaiko aldun nagusia Elisabet Etxanobe buru izan da apirilaren 8an beken ospatu den Bizkaia enpresa 2025 topaketaren irekiera ekitaldian. Beaz, foru erakundeak antolatutako jardunaldi honek 450 pertsona baino gehiago bildu ditu Bizkaiko enpresa sareko ordezkari nagusiak barne eta trantsizio berdea eta jasangarritasuna izan ditu ardatz. Etxanobek bere esku hartzean ziurgabetasun globalaren aurrean batasunarekin jarduteko beharra azpimarratu du eta enpresen lehiakortasuna indartzeko helburuarekin zerga berrikuspen bat iragarri du. Bizkaiko Foru Aldundiak apirilaren 9 aurrera onartzea aurreikusten duena. Haren hitzetan, neurri berriek Bizkaiko enpresa ehunetik jaso ditugun beharrei erantzuten diete. Eta inbertsioa, ikerkuntza eta garapen jarduerak, enpleguaren sorkuntza, bizitza pertsonala eta lana bateragarri egitea, gizarte aurreikuspena eta jasangarritasuna babestea dute helburu. Aldun nagusiak nabarmendu duenez, enpresari gabe ez dago enplegurik, ez dago aberastasunik eta ez dago ongizaterik. Era berean, une hau adi egoteko eta aukerak identifikatzeko garaia dela adierazi du eta trantsizio berdea enpresa guztientzat indartuta ateratzeko aukera gisa aurkeztu du. Bizkaia enpresa ekitaldiaren 14. edizioan Aklima Basque Environment Cluster eta Beaz erakundek prestatutako trantsizio berdea Bizkaiko enpresentzako lehiakortasun eredu berriak txostenaren ondorioak ere aurkeztu dira. Era berean, topaketaren baitan On Bizkaia sariak banatu dira, Beazek laguntzen dituen enpresen lana aitzatesteko. Honakoak izan dira sarituak CAF Signalin, enpresa berritzaien sorkuntza kategorian, Gepro Systems berrikuntza eta hazkundea kategorian, TH Company nazioartekotza kategorian, Industrias Garita trantsizio digitala kategorian, Asfaltados Olarra trantsizio berdea kategorian eta Emergent Solutions Startup ibilbide onena kategorian. Pasaden martxoaren 31an transikuspenaren nazioarteko egunean, Eusko Jaurlaritzak Osakidetzak kolektibo honentzako lehen mailako arreta zerbitzuak abiaraziko dituela jakinarazi zuen. Trans pertsonekin lan egiten duten hainbat taldek, baina baliabide hauek garatzeko prozesuan parte hartu ez izana deitoratu dute. Talde horietako bat da Lumagorri elkartea. Lumagorri elkartea Gasteizen LGTBI+ pertsonen eskubideen defentsan aktiboki lan egiten du, sexu eta genero aniztasuna sustatzen eta LGTBI fobiari aurre egiten. Era berean, ekitaldi eta jarduera kulturalak antolatzen ditu kolektiboa ikusarazi eta laguntzeko asmoarekin. Bai, Lumagorri cis heteroaraguaren aurkako taldea, da talde bat Gasteizen sortu zena, eta gure nahia da, nabaritzen dugun cis heteroarau honen kontra jotzea, eta sortzea
edo eramatea ekintzak aurrera, gizarte justuagoak eta berdinagoak sortarazteko, ez? Eta gaur egun gure elkarteak daukan igual proiekturik handiena da ikusgune, Gasteizko LGTBI plus fobiaren aurkako behatokia eta gaur egun esan alduguna lortu dugula izatea gainera Arabakoa ere. Osakidetzak transpertsonen lehen mailako zerbitzua abian jarriko duela iragarri du. Horrekin batera, kolektiboarentzat osasun arretari buruzko gida berri bat argitaratuko du. Gida hori, Osakidetzak azaldutakoaren arabera, osasun zerbitzuetako profesionalek eta transpertsonen familien elkarteek egin dute. Hala ere, Lumagorri eta beste hainbat elkartek salatu dute Osakidetza ez dela trans kolektiboekin bildu gida hori egiteko. Horregatik, eskatzen diote, kolektiboei aurkeztu arte urrats gehiago ez emateko. Bueno, ez da hainbeste gu pentsatzea, gure parte hartzea guztiz beharrezkoa dela, baizik eta aldarrikatzen ari garela gure parte hartzea gure eskubidea dela 2024ko otsaileko translegean onartzen den bezala. Hor esaten da, gida hori egin behar dela trans pertsonen elkarteekin eta baita ere trans familien elkarteekin. Eta beraz, gu gaude gure eskubidea defendatzen. Bestalde ere pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela ez bakarrik sujetu politikoari errekonozimendua delako, baizik eta ere gure ahotsak, gure nahiak eta gure benetazko beharrak gida horretan plasmaturik egotea, gida hori ez dugulako dudarik aberastuko duela eta gainera lortuko duela gida hori osoagoa izateak. Gida hori jasotzen ditu trans pertsonentzako Osakidetzaren karteran dauden ebakuntza eta zerbitzuak, eta bestalde ere tratamendu ona bermatzeko hartu behar diren pausuak. Horregatik guretzat oso interesgarria zen parte hartzea, ez bakarrik gida horretan gure ahotsa egotea, zeren azkenean nortzuk jakingo dugu hobeto behar ditugun gauzak sujetua garen pertsonak baino, eta ere azkenean gure eskubidea zelako egotea gida horretan, eta lan egin nahi dugulako ez bakarrik sorkuntzan, baizik eta ere implementazioan eta beharrezkoak diren lan guztietan. Zen azkenean lortu nahi duguna da transpertsonentzako kalitatezko osasun publiko bat bermatzea. Nahiko harriturik gaude, zen 2024an translegearen aprobamenduan egon ginenean, ikusi genuen alderdi nagusietatik zenolako voluntade eta nahia zegoela transpertsonen eskubideak bermatzeko Euskadin. Eta gero bildu ginenean sailburu ordearekin iruditu zitzaigun zegoela gure aldeko eta gure parte hartzearen aldeko nahi eta apostu bat. Eta horregatik asko harritu zitzaigun jasotzea informazioa gida hori zegoela ateratzeko aldizkari baten eskutik eta ez izatea inolako informazio gehiagorik. Sentitzen dugu gure gainetik eta gure eskubideen gainetik pizkat pasa direla. Aldarrikatzen duguna da guztion artean elkarlana egitea lortzeko benetan Osakidetzan transpertsonen eskubideak bermaturik egotea. Transpertsona jasotzen ditugun arretak aproposak izatea. Eta nahi dugu beraiekin lan egin hori lortzeko. Egia da legea hainbat alderdietan edo hainbat parteetan pizkat zaharkiturik dagoela, nik uste urte batzuetara legeari pizkat remiendo batzuk egin beharko diogula, baina legea gauza asko errekonozitzen zituela, haien artean garrantzitsuena sujetu politikoaren, trans sujetu politikoaren existentzia errekonozitzen zuela. Eta bestalde, egia da, orokorrean transpertsonen egoeran Euskal Herrian instituzioarekiko esan aldugula ona dela. Hala ere, egia da, Osakidetzan, oraindik arazo batzuk daudela eta arazo horiekin bukatzeko edo arazo horiek konpontzeko kolektiboetatik prest gaudela gure lana eta lan zintzoa egiteko hori lortzeko, azkenean kalitatezko osasun publiko hori bermatzeko.
pasadan abuztuan egon ginen pertsona batekin, Renekin, salatzen publikoki, bera, eraso bat jaso zuela UIG-an lan egiten duen psikiatraren aldetik, ez? Eta egoera despatologizazioaren kontrako den egoera batean, eta gainera oso mingarria den egoera bat salatu genuen, ez? Eta badakigu Ren bezalako beste kasu batzuk ere existitzen direla, pertsonak ez badira ere publikoki salatzera ausartzen. Zeren pentsatzen dute, ez dugu horrelako kasurik jaso, baina pentsatzen dute publikoki salatzen badute, zenolako erreakzioak sortuko dituztela eta haien kontra joko duela, tratamendua jasotzeko. Ez dakigu hau egia denik, uste dugu dela bakarrik komunitatea baduela beldurra, salaketa hori egiteko, eta badakigu kasu horiek existitzen direla. Eta gero ere, egia da, trans pertsonen ebakuntzeetarako itxaron zerrendak nahiko dilatatuak direla, eta uste dugu kasu batzuetan igual denbora luzeegia dela, eta hori ere konpondu beharko zela, eta gainera, horri konponbidea bilatzeko gaudela prest, Bagara optimista, gu uste dugu, gu eskatzen duguna, justua dela, ez gaudela ezer arrarorik eskatzen, baizik eta gure eskubideak bermatu geratzea eskatzen, eta uste dugu lortuko dugula, eta guztion artean eraiki aldugula, ez bakarrik Osakidetza justuago bat, kalitatezkoa eta guztion osasuna zainduko duena, baizik eta ere, nahi dugula lan honekin bukatu eta gero, bagida jasotzen dituen beste apartatuetan sartu, adibidez, lan munduan bermatzen dituen kontuekin, eta baita ere, beste hainbat lekuetan, hezkuntzan bermatzen dituen lekuetan. Zen azkenean, gu bilatzen dugun objektiboa da sortaraztea, Euskadi justuagoa eta LGBT pertsonentzako ez dakit adiskideagoa den Euskadi bat sortzea. Amaia Zubiriak Euskal Herriari kantuz beteriko bizia eskaini dio. Hori hala, euskal kulturari eta musikagintzari egin dion ekarpena aitortu nahi izan diote Monzon Ganuza Euskal Utopikoen sariarekin. Anguziana herrian egin dugu hitzordua bere etxean. Amaia Zubiriak Euskal Herriari kantuz beteriko bizia eskaini dio. Euskal kulturari eta musikagintzari egin dion ekarpena saritu dioten Monzon Ganuza Euskal Utopikoen sariarekin. Anguziana herrian egin dugu hitzordua bere etxean. Donostiako eta Usurbilgo Zubieta auzoan jaio zen 1957 urtean. 8 senidetan gazteen haurtzaro gogorrean hasi zen. Edonola ere txikitatik jaso zuen kanturako zaletasuna. Kantatzea etxean eta lagun artean gorde beharreko kontua zelakoan, baina ezkutuan hasi zen 16 urterekin kantari berrientzat garai hartan ohikoak ziren txapelketetan parte hartzen. Arte Ederretan izena du Bellas Artes, oain erdieroria dagoena eta ez dakitzera egingo duten arrekin. Horra hasi ginen denok. Benito ere horra hasi izan eta hor gurutzatzen ginen batzuk. Baina nik ezin nun hori egin, nire gurasoak ez zuten jakin behar, baina hala ere prentsan agertzen zen, egun batian argazki bat agertu zen, eta jepoitu ziaten, ikasten nuen ez nuela hori egin behar ez. Baina geho bat zegoen etxeko barruko errealitatea oso konplejoa zen, nire gurasoak bilak zian alkoholikoak. Eta gero gainea ginen 8 zenide, momentu hortarte esango nuke, 7, zatik nire izba beste etxe batean hasi izan, 14 urte arte, eta ni berriz egon nintzen 5 urte eskanpua, baina 8 urtekin jaitzian egon nire gurasman etxean. Neguan hotza zela eta sukaldean su egin eta beropean batzen ziren familian. Beru horren inguruan gertatu zaigu askotan, esate baterako, eguarrietan, hilabeti, naiz eta gero gaizki bukatu eguarri egun o gau horrek. Hor gertatzen zen marabila bat, baina ezin aitortua kanpoan. Zeratik, kanpoan oraindik euskeraz kantatzeak ez zuen existitzen.
Esan behar da, ni lehendabiziko aldiz entzun nuena, Benito entzun niola, hor bertan. Lehenbizi kantatzen zuen, y se va al cielo vestida de novia se va. Kantu hori, eta beharrezkoa zelako erderaz kantatzea. Eta gero hasten zen euskerazko bere kantuak sartzen, eta sartzen zituen edertasun batian. Guk danak egun den, danak ez, euskalduna zanak. Besteak, pentsatuko zuen inglesez aizala, edo holako zerbait. Baina ez jakintasun ondia zeon euskerari buruz, eta guk genekienak lotxik eragarria gendun euskalduna izateakin. Ez genekin horrekin zer egin, eta oso gogorra da guk etxian etziguten prestatu ezertarako, zentzu horretan, baino kantun bai, Zubietako tabernan ereatiak bersuak egiten zitula, bazekiten. Baina nik, euskeraz kantatzen nunik, inork ez egin. Nik kantatzen nun kubanoz, esate baterako. Hola, horrekin irabazi nun gauza bat, eta bestian bigarrena, baina nik baznakin lehendabiziko saria sekulan ez nule irabazi behar. Nire onbeharrez, esan horregatik ezin nun. Bueno, horregatik eta bestiako behu ez dielako ere bai. Baina nik gero jakin dut eta gero ikusi dut banekiela zenbait gauza korregitzen edo egiten ikasi nun nik neuk beti jakindu dut, ez dakit oso intuitiboa izan naiz oso idarako. Baina banakin behin eraman nun nire enfermera, beti esaten zion eramai. Isidra, usted a esta niña le tiene que enseñar música, si no irá al infierno. Eta nire ama beste aldea behiratzen zuen, dezen, sí, no tengo otra cosa que hacer. Eta nire ama kantatzen zuen, potentea zan. Eta hatiak etzun alako abotsa, baina polita bai. Eta beti afinazioa, Eta igual harrek horregatik izaten zuen, eskola, bersolari eskolak, baina berezkoik ezaukanak, ez izaiola bersolari jaiditzen. Zakin dena ere, Gero zer izango zan da hori dena, galdu zuen diratiak, baina hori izatezun, beak berezkoa baizauken, eta ondo kantatzen du. Bueno, orduan, horiek alde batetik maite genitun, da gorrotatzen genitun, ere berean nik, besteak ez egin, baina hala zan. Eta oso berandu piztu zitzaidan nire amaren familian oso abertzalia zion denak, eta nioñostin egiten bainun lana, eta pelukera bainitzean da. Nahi nun oso fina izan da, naiz eta gero azkenean denak esaten zuen, bai, acento que tienes, Amaia. Hoi esaten zuten, mi amorro bat ematen zian. Nik, acentoa? Bueno, hola. Ozi izan zen, gu oso kolaboratzaileak izan geha. Nire adineko personak eta oso kolaboratzaileak. Segitu, haundiak izan nahi gendun. Zer izan nahi da haundia izatean da? Ez genekien zer izan nahi gendun, haundik. Zeratik, zure zela hitz egiteko, danetatik hitz egiteko, danetatik idazteko, oizan erderan sartzeko, ez gen naukan eskubidek etxian erderaz hitz egiteko. Eta hori, nik ez dakit nola gorrototik maitasunea pasan nintzen, zetik ez da modu berena nire ustez, hola maitatzeko ez errez. Ez maitale bat eta ez euskera. Garai gogorrak bizi izan zituen Amaia Zubiriak, baina aldi beren kantuari eta euskal kulturari ekarpena egiten jarraitzen zuen. Txomin Artola ezagutu zuen 70ko hamarkadaren erdialdean eta haizea taldean jardun zuen.
Haizeak ezagutarazi zuen Amaia Zubiriaren ahots garden eta sentikorra. Dena den bere disko eta kantaldiez gain ez da zaila bere ahotsa 80ko hamarkadako disko askotan topatzea. Egun kantatzen jarraitzen duela esan digu, baina kantuak egin duela egin beharrekoa. Kantuak egin du. Ja, egon naiz 2 urte baino gehiago ahotsik gabe, illa. Adrenalina egiten baldin badet, hau da, zerbait gertatu eta juten naiz eta teatzen naiz holtzan gainera eta hola, egiten zait adrenalina. Eta adrenalinak segitzen jartzen du. Martxan dana, Da droga gogorrena. Bueno, nik intza sekulan ez dut hartu besteik eta hoi izan da niretzat droga bat. Lehenko egunean, saria bilago nintzen nian, zehoz esan kantatu nuen ala, pixkat hasi nintzen kantatu, eta esan duen, badaukata hautsa. Bai, hasi zai, ez dut behartu nahi, ez dut behar bat egin nahi horrekin, baina ez dut izan, ez dut euki. 2 urtez, hasieran desesperagarria zen. Ez da posible, hola, zenbaitik juten da, horrek ehatuko zen histori bat. Eta egon nintzen denbora pila bat, klinikan, eta... Monzon Ganuza Euskal Utopikoen saria jaso berri du. Emakume ama eraldatzaile inkonformista musikaria sortzailea eta utopikoa Zubiria. Utopikoa ditu diate askotan. Eso es utopiko, esaten zieten. Eso espero, esaten bilen. Gauza bat oso erresa denean, ez dezu egiten gustoz. Bakarrik imposiblea denean egiten duzu gustoz. Orduan, nola batxe, bilatu behar da eta egin behar da eta nik entzun nun behin gauza bat. Hola da. Aterako da egingo duzu, baina gauza asko egiten dira. Utopikoa diruditenak eta diruditen bitartean dira utopikoak. Egiten balima dituzu, ja ez dira. Realitatea utopikoa. Ez da posible? Gu zer dakigu. Gu zer dagoen beste aldian. Gu zer dakigu zer zulo beltzetan zer dagoen. Ja, kuriosidadea ere sartzen hasi zaite, nahi. Laster jakingo deu. Bizitza osoa kabi baten bila izan da Amaia Zubiria eta lortu du egin du bere kabia Angozianan. Donostiako Tabakalera Kulturzentroak erakusketa berria inauguratu du Ana Irina Ruset artistaren birika bezain elastikoa. Hainbat egitura puzgarriren bitartez, taldeko esplorazio bat proposatzen du artistak. Tabakalerak Situazioak proiektuaren baitan 5. erakusketa inauguratu du Ana Irina Ruset artistak sortua. Erakusketak birika bezain elastikoa du izenburua. Artistak material bigunetatik eta mintz puzgarrietatik abiatuta garatu du bere lana airea erabiliz osagai nagusitzat. Animalien komunikazio estrategietan inspiratu da eta parte hartzea aktiboa sustatzen du bere instalazioen bidez. Esta exposición parte de un trabajo con el aire como materia relacional y también de una investigación sobre formas de comunicación que van más allá de lo oral y lo verbal. Aretoa €1 aldatzen doa bertaratzen direnen presentziarekin eta mugimenduarekin. Esperientzia aurre zuzenduta badago ere adintarte guztietako pertsone gozatzeko pentsatuta dago, jolasteko zentzumenak aktibatzeko ikasteko eta artaren arloan esperimentatzeko. Artistak esplorazio kolektibo batera gonbidatzen du publikoa. Gorputzak zabaldu eta uzkurtu egiten den organismo horretan barneratzen dira jolasaren eta irudimenaren bidez desanai berriak sortzeko. Arestian esan bezala Tabakalerako Situazioak egitasmoaren partea erakusketa. 5. edizioa da honakoa. Urtero, udaberrian antolatzen dugun erakusketa programa bat da. Urtero artista bat gonbidatzen dugu, instalazio bat sortzeko, aldi berean erakusketa bat dena eta aldi berean haur eta familientzat jolasteko eta esperimentatzeko gonbidatzen duten paisai bat sortzeko. Prozesua berezia da beti artistak ez du bakardadean sortzen. Kasu honetan Ana Irina Ruset ekipi Karmengo ama eta Herrera ikastetxeen lankidetza izan du, baita sortze prozesuan lagundu duten familia talde batena ere.
Uztailaren 27 arte izango da ikusgai Tabakaleran, erakusketarekin batera saio dinamizatuak eskainiko dira asteburuetan aldez aurretik izena eman da. Eta ekainaren 14an 4 urtetik gorako haurrak dituzten familiei zuzendutako ekintza kolektibo bat egingo du artistak. Gaurkoan, Somak taldearen Ernesto Bestiarekin emango diogu amaiera saioari. Mila esker zuen arretagatik eta astelehenera arte.